kontseilurako kidia, Zarautzen kokatzea. Proiektu hasi ginenen, 4 bazkide langile hasi ginen, lan bazkide, danak emakumezkoak. Hasi ginen hainbat kezka buruan genituela, horien artean bat kontsumo jasangarria sustatzearena, bestia tokiko eta Euskal Herriko elikagaiak sustatzea, eta baita elikadura osasungarriari garrantzia ematea eta bultzatzea. Hiru jarduera jarri genituen martxan, denda eta sukalde bat jarri genituen martxan. Denda alde batetik solteko produktuak eta Euskal Herriko produktuak eskuragarri jartzeko kontsumitzaileari. Bestetik sukalde txiki bat, tokiko produktuan oinarritutako, batez ere oinarritutako jaki prestatuak eskuragarri jartzeko, eta hirugarren jarduera bat aholkularitza eta formazioari begira. Elikadurarekiko harremana gaur egun anitza dela, batzuk osasunai behiratzei joe, beste batzuk tokikotasunai, edo badaude ingurumenan babesakin lotzen dutenak elikadura ere, beste batzuk aisialdian goxatzeakin, baino hala ere uste dugu elikadurarekiko harremana eta ikuspegia zabaltzen badijoa ere, oraindik lan handia da hola egiteko, Hau da, elikadurarekin bere osotasunean harremantzeko, tokiko ekonomiarekin, lurralde zaintzarekin, landagunearen babes eta etorkizunarekin, jakintza eta kulturarekin eta osasunarekin lotu beharra dago, Guzti horrekin ezinbestekoa da lotzea. Horretarako beti izan dugu argi gure proiektuarekin aurrez aurreko arreta hori berreskuratu behar gendula, eta tokiko kontsumo jasangarri bateruntz elkarrekin abiatu behar gendula kontsumitzailearekin batera harreman hori salabalagoa izan dadin, elikadurarekiko eta sendoagoa izan dadin. Hasieratik argi izan dugu, kontsumitzailean papera ezinbestekoa dela, tokiko zirkuitu laburrak indartzeko, eta denboak egiaztatu igu kontsumitzaile sare sendo bat izatiak ekoizpena baldintza dezakela. Argi ikusi dugu, guk ekoizlean eta kontsumitzailean arteko bitartekaritza lan bat egite deula eta egin behar deula, Alde batetik kontsumitzaileai gardentasuna informatuz eta bestetik beraiekin elkarlanean arituz, Zer jan gure izan, Guk lelo horrekin bat iten dugu, Gaur egun emateu elikagaiek propietate nutrizional zehatz batzuk izatea nahikoa dela, elikagaia osasungarri izateko, Baina ez da hola, Osasuna eta zaintza hori baino gehiago da, eta tokiko elikagai agroekologikoak aukeratzea, ondorio fisiologikoak izatiaz gain, uste ondorio sozial eta ekologiko positiboak ditula, eta ezinbestekoa dela hori soziabilizatzea eta ikustaraztea, kontsumitzaileari eta egunerokoan elikagaiak erosten.